Bale hau, hemen ikusten ez duten bale hau, benetakoa da. Hau, 1878 urtean harrapatu zen, Zarautz eta Getari artean. Bale hauek, euskal baleak, etortzen zen gure herritara, gure itsasotara, berein umeak edukitzera. Eta hemengo arrantzaleek hasi zian baleak harrapatzen. Zergatik? Aprobetxatzen zutelako dena, ia dena baleetaz. Beraz, zer aprobetxatzen zuten? Adibidez, aprobetxatzen zuten olioa, grasa. Bere gaien grasatik olioa egiten zuten. Olio horrekin argia, kandelak, baita ere bombak egiteko erabiltzen zuten, eta xaboiak egiteko, gure gorputza garbitzeko. Badakizute baleek, beraien ahoan, ez daukatela hortzik, bakarrik bat bakarra, beste guztiak bizarrak dituzte. Bizar horietatik baita ere korseak egiten zituzten, aterkiak, baita erratzak eta haginak garbitzekoak baita ere. Eta bere asalarekin eta haragiarekin ere probetxu handia ateratzen zuten. Ezurrak ikuste dituzue hemen baita, ezurrekin ere tresna txikiak egiten zituzten. Baino, zer gertatzen zen, harrapatzeko egin bartzutena, zan mendi gainean jarri, eta bertatik zeuen gizonak abisu eman bartzioten arrantzalei, portuan zeudeten arrantzalei. Nola egiten zuten? Edo trompeta bat joaz, edo txalaparta joaz, edo sua egiten zuten. Berehala, arrantzalek txalupa bat hartu, eta altzuten eta askarren baleari inguratzera juten zian. Arpoia botatzen zioten baleari, baina arpoiarekin ezin zuten horrelako animali handi bat mantendu, beraz lantzak botatzen zioten biriketara. Balea ahulduta gelditzen zanean, orduan beraen isatzetik, gartzen zuten, soka batekin, eta tiraka-tiraka eramaten zuten hondartzara edo portura, eta bertan hasten zen banaketa.